The future. Oraingoan, Andoainen afinkatutako Natural Projecteko taldeko bikiderekin egon gara. Estiloari dagokionez, etengabeko garapen bat izan arren, esan daiteke 80. hamarkadako tendentziek asko markatu dutela euren lan. Gaur egungo musika mota entzute dugunez, bere eragina daukan estilo bat. Nik uste azken finean popa, elektronika eta rocka uztartzen dituen estilo bat dela. Fueron tuyas las noches que amé. Bere karreraren bigarren diska kaleratu berri dute, nahiz eta aurretik beste lan batzuk editatuta eduki ere. 10. izan zen lehenengo diska. Diska lasaigoa zan, pixka filosofiko gehiago zan, eta abestiak ere bai, lasaiagoa zinen, ez? Guain diskontinuadekin gauza, adibidez, abestiak aztarragoak dira, eta pixkat musika dantzatzeko modukoa egin dugu, ez? Diskontinuidad izena jarri diote lan berriari. Argi isladatzeulako momentu hontan isladatu beharrekoa, ezta? Izane, kontinuidade bat buskatu indala, ezta? Oain arte hor, generaman dinamika bat bukatu inda, beste aro berri bat hasi deu, beste jende berri jakin, gauzak iteko eramodu berri batekin, eta, uste genuen oso ondo isladatzen zula hitz horrek gure momentuko egoera, ezta? Oraingoan, autoekoizpenaren apustua egin dute Andoaingoek. Grabatu dugu, 2 estudioetan grabatu dugu, Azpeitian grabatu egin ditun bateriak, eta gero beste instrumentuak nire estudioan grabatu ditugu. Nola nire estudioa, masterizazioko estudio bat da, pixkat molatu egin geha gauza lasaigo grabatzera, eta gero gainea gure lanak dauzkagu, eta asteburutan batzutan grabatu behar duzu, o festa denean, ez? Orduan, prozesua oso lasaia izan da, eta nire ustez oso ona izan da, ez? Azkenian, abestiak ondo pentsatu egin ditugun, strukturak eta melodiak nola izan, instrumentuak, dena, pixkat mimatu egin dugu, ez, diska hauek. Hitz poetikoak eta melodia nahasten dute euren lanetan. Biloi, ez? Biloi ematen diogu importantzia. Gutzako biak komplementatu beharreko zerbait dira, ez da? Alde batetik musika, lehenengo musika egite dugu, eta gero musika hortatik abiatuta letra egite dugu, edo letra moldatze dugu. Baina, biak bere garrantzia daukate, ez da, gure musika estiloa behintzat gutzako letrak oso garrantzitsua dira, gustatzen zaizkigu letra, gustatzen zaigu poesia, gustatzen zaigu guztioi, orduan musikan bidez gauza horiek kombinatzea asko gustatzen zaigu. Orduan ez dizut esango 50-ko ez dakit, gauza ezberdina dira, gutzako da komplemento bat eta bere biziko garrantzia daukate bi gauzak, ezta? Sentitzen dugun gauzaren buruz egiten dugu, edo zen gauza oso sentimentala gara, orduan. Sentitzen bali badugu zerbait, normalian abesten dugu edo
behintzat saiatzen gea zerbait egitea, ez? Batzutan ez da ateatzen diskan, baina igual kontzertu batean jotzen dugu edo ensaiatzen hasten gea. Sentimenduak oso importantia dira guretzat, oso importantia, bueno, nire ustez. Las noches que amé, tuvimos que esperar que una ola del mar arrastrara la razón. Lan berriaren zabalpenean daude gipuzkoarrak, hau da, zuzenekoetan buru belarri dabiltza. Gauza asko sentitu eta gero ondo pasa azkenian, ez? Guretzat kontzertu bat musu bat bezala da eta oso importante da guretzat jendeak ere bai hori sentitzea, ez? Musu handi bat eta sentimentala, ez? Donostin aurkeztu dugu, eta guain gure asmoa da diska hau aldan eta toki gehien eta zabaltzen, kontzertun bidez, promozio bidez, baina bereziki kontzertun bidez. Eta ja dauzkagu azken hilabete hontan kontzertu batzuk emanak, eta gure asmoa hori da hemen aurrerantzian bai, ezta? Kontzertu gehiago eman, aldan eta jende gehiengana heldu, eta baita ere abesti berrik prestatzen ju, ezta? Bai zuzenian sartzeko eta baita ere disko berri bati begira, ezta? Informazioan ea balioa duzue, Natural Project buruz, dakatzue Facebook Natural Project, gero dakatzue ere bai myspace.com/naturalprojectmusic eta gure web naturalproject.com, handakatzue informazio guztia, bideoklipera Donostira etortzea, tortilla eta sagordo ere bai egongo dira, eta gurekin bideoklip bat filmatuko dugu. Fueron tuyas las noches que amé. Tuvimos que esperar.